Ermita Berri ikastetxean gaude, burlatan eta azterketa orain txasiko da. Nire eskuinaldean, Ixone. eta nire ezkerraldean, Iluntze. oso. Zein da lurretik gertun dagoen izarra? A. Eguzkia, B. Ilargia, eta C. Columbia Challenger Apollo 5. B. Ilargia. Lurretik gertuen dagoen izarra, gure Ixonek esaten du, ilargia dela. Begiran ere bihatza, begiran ere bihatza. Oh, eguzkia da, eguzkia dago. Ez que nengoen hau Duda edo zenuen. hau. Bueno, ez da ezer pasatzen. Zuretzat iluntzea, nola sortzen dira gorputzeko haizeak? A. Pentsamenduak gas bihurtzen direlako. B. Esteetako gazetatik sortzen dira. Eta C. Naturgaz eta babarrunak elkartzen direnean. B. Esteetako gazetatik sortzen dira. Bai? Bai! Halaxe da, oso ongi, oso ongi. Bai. Benga, Ixone. Non dago Gernikako arbola ospetsua? A. Gernikan. B. Fiteron. C. Kabarzenon. A. Gernikan. Gernikako arbola ospetsua Gernikan izango ote da? Hau galdera zaila zen ez da? Bai! Halaxe da, Gernikan da. Inoiz egon altzate Gernikan? Ez zateion arbola ikustera oso polita da. Zergatik elurra txuria da? Kuidau. A. Hotzak kolore txuria du eta ukitzen duen guztia margotu egiten du. B. Izotzaren kristalek argia islatzen dutelako. Eta C. Yeti elur gizonaren kolore gustokoena delako. B. B. Yeti ezagutzen duzu? Yeti, ez. Laguna handia dut. Hala izango ote da bai ala, ez? Bai, halaxe da oso ongi. Nola dago ongi esana? A. Krokreta. B. Kroketa. Eta C. Kokreta. B. Kroketa. B. Kroketa. Ez duzu inoiz esan kokreta? Nire amona esaten du horrela. Ixonen amonak esaten du kokreta, baina Ixonek kroketa esaten du. Nor da arrazoia? Ixonek, oso ongi! Turuta, kanta bat joko dut. Ea asmatzen duzun ze kanta den. Oso kanta ezaguna da, Ixoneri asko gustatu zaio. A. Jose Ramon Carnicero. B. Paquito Chocolatero. Eta C. Luisito Bombero. Ze kanta izango tera? B. Paquito Chocolatero. B. Paquito Chocolatero. Ea horrela den bai ala ez. Bai, Paquito Chocolatero, The Packet of Chocolate, oso ongi! Zema dantzatu dugun eskoltetan eta bazterritzen. Begira zer duan hemen zuentzat, opari zoragarria, domina bat jarri, merezi duzuelako, egin duzuen lanangatik. Domina jaso duzue, eta txaloak ere jasoko dituzue. Zuek zenbat txalo merezi dituzuela pentsatzen duzu. Zenbat txalo? 60. Bueno, 60. Pasatu intza pixkat, 6 nahiko izango da.